sarien lagun guztiei eta eskerrak bereziki streamingen bitartez honen jarraipena izen diharduten kazetariei. Aspalditik dakagu pendiente lan hauen aurkezpena eta seguruenik gaur izan biazan eguna, ze benetan argazki horrekin eta izan dugun lehenengo agur horiekin ondo hasi zitzako eguna izan da gaurkoa. Ezerren aurretik nire maikideak aurkeztia. Miren Ibarluzea, Euskal Herriko Unibertsitateko Kultura zuzendaria eta taldeko kidea, Mari Jose Olaziregi, katedraduna eta kidea bebai, eta taldekoa, eta Ana Gandara, Euskal Herriko Unibertsitateko ikartzailea bera bebai, eta taldeko kidea beste hainbat lagunekin batera. Esan bezala, hainbat dira proiektuak gaur hemen aurkeztuko ditugunak, eta hainbat aukera zoriontzeko eta eskertzeko zuen lana. Aldundiaren dako ezinbestekoa da, zuen ezagutza eta zuen lana eta eloizioa gertu sentitzia, eta jakitzia azkenerako itzen diran aleginak eta sustatzen diran proposamenak fruituak emon eta hoien gainenak gizartearekin konpartitzeko modukoak dirala. Zalantzarik ez dakat, gizarteak asko balioratu eta benetan deskubrimentu handi bat ingo dabela zuek gaur aurkeztuko duzuen lan hauetan, eta guretako posa bikoitza da, ez? Alde batetik, hause lana zabalduta kaleratu dozuelako, hirukoitza, ez? Lan honetan hainbat aukera eta hainbat ATB zabaldu diralako, bai zuen ikerketa talderako eta bai sarean jarraitzu ahal izateko, bai Euskadiko, bai bestelako Espainiako erakunde askorekin baitza Hego Amerika eta halako ikerlari eta unibertsitariekin lanian aritzeko aukerak, eta gero zelan ez jakitzia aldundiak dituen artxibuak erabili izan dituzuelako guzti horren emaitza guzti hauek eta datu guzti hauek lortzeko eta aztertzeko. Dakizuen moduan Tolosan eta Oñatin daude, udal foru artxibuak, eta bertan batuta Gipuzkoarekin zerikusia duen dokumentazio asko, guztia ez naiz ausartzen esatera ondiokan, baina alegin horretan. Azkenengo ekarpenak, estatuko funtsak izan dira, eta zalantzarik ez dakat aurrerantzian bebai hor inguruan, eta internet bitartez jarraitzuko dozuela lanian eta ikertzen. Eskerrak emotia berriz, zoriontzia eta benetan ospatu behar den moduan indako lanak aurrera jarraitu ahal izateko momentu horiek bebai behar izaten diralako. Zorionak, eskerrik asko. Eskerrik asko. Egunon denoi, esan bezala Mari Jose Olaziregi naiz, gaur hemen aurkezten dugun lanaren ikertaldearen nolabaiteko zuzendari edo arduraduna, eta hasi behar dut eskerrak emanez Mari Jose Telleria kultura diputatuari. Kontu aspaldiko kontua dalako, aspalditik babesten du guk egiten dugun ikerlana, kultura zuzendari zenetikan, urte asko dira, eta fede hori eduki du, eta horri esker egin ahal izan dugu, besteak beste, gaur hemen orkestera gatozen, gure emaitza txiki hori. Nik hitz egiten dut, beste bikide ditut eskuinetan, baina taldean 15 kide gara. 15 kide Euskal Herriko Unibertsitatekoak eta 8 kanpo kolaboratzaileak, nazioarteko unibertsitate oso entzutetsuetakoak, eta baita ere Euskal Diaspora akademikoko jendia. Esan nahi dut unibertsitatean, baina Euskaldunak kanpoan daudenak. 15 kide horien izenak oso erresa da, sartzezeate webgunean, MHLI webgunean, hementxe dauzkazue 15 kideak. Banan esaten baitut batzuk asarretuko zaizkit, baina Arroita, Ayerbe, Lizalde, Maialen Fernandez, Nagore Fernandez, Ana Gandara, Miren Ibarluzea, Andere Larrinaga, Ismael Mantero Lapio Perez, Miguel Ribas, Beñat Sarasola, Ainhoa Urzelai eta Anemire Bilagran. Eta kanpokoak hauek dira. Zergatik azpimarratzen dut taldea? Taldean ikertzen degulako. Eta ikerketa horrek bermatzen duelako etorkizunerako transmisioa. Torrealdaiz asko aipatuko dugu gaur. Juan Mari Torrealdaik eta zentsura izango dugu izpide gaur, baina bera bakarrik egin zuen ikerlan
izugarria, bai, zentsura frankistari buruzkoa. Baina Juan-Marik bere bizitzan izan zuen ibilbidea begiratu besterik ez dago, taldeari ze garrantzi eman zion. Eta unibertsitatean sartu ordez, tesi doktorego erraldoia eginda gero, erabaki zuen hainbat proiektu, euskal eta gizarte proiektutan buru belarri sartzea. Transmisioa interesatzen zitzaion. Guk ikertzen dugu taldean. Taldea ez balego atzean, ez genduke, ez legoke jarraipiderik. Eta taldea aipatuta gero, Torraldaik berriro hitz egin zuen gerra osteko, Gernika osteko belaunaldi isilaz. Euskal kultura azari zela, ez? Eta belaunaldi isil hori ikertzeko asmoz hainbat kontu, eta hainbat ikerketa egin zituen, liburugintzan, zentsurak danok ezagutzen ditugunak. Guk isiltasunetik atera ditugu, zentsurari dagozkion fitxak eta euskal liburugintzari buruzko ikerketa bat ere aurkeztera gatoz. Atera ditugu, eta gure taldea disiplinartekoa da. Galdera da, ze demontra egiten du MHLI, Memoria Historikoa Literatura Iberiarretan ikertaldeak. Privilegiozko material batekin egiten dugu lan, eta dira artelanak. Arteak, literaturak, arte plastikoak, musikak nahi duzuen hori, du gaitasun bat beste inongo arloak ez dutenak, eta da sarraski, eta iraganeko batez ere sarraski eta gatazkei, representazioari dagokionez, mina, inork baino hobeto representatzen du, eta empatia eragiten du gugan. Hurbildu egiten gaitu, biktimak sentitutako mina, poza, amets, bere lekuan jartzen gaitu. Horregatik esaten dut privilegiozko materialarekin egiten dugula lan, ados, eta horregatik irauten dute artelanek hainbeste. Ez ginen egon intxortan, zorionez, esaten dut, baina Saizar Vitoriaren gudari zarraren gerragalduari esker han egon gara, ados. Ez dugu ezagutu frankismo osteko Euskal Donostian emakumezkoak jasandako jazarpen sexualizatu eta represioa. Baina Arantxa Urreta Bizkaiaren nobelei esker jakin izan dugu. Ez gara egon urpean errauts bihurtuta, torturatuta desagertu arazi ostean, baina tuizti esker, Akaizkanoren nobelari esker hor egon gara. Ez dugu jakin iheslarien bikotekideek ze sentitzen duten zain daudenean. Edo zein den bere rola, etika militante horretan, baina Eider Rodriguezen ipuinei esker jakin dugu. Empatia hori bakarrik artelanak. Barkatu, badakite politikarien da kazetarien diskursuak ezinbestekoak dirala, baina nik artearen eta bereziki literaturaren garrantzia azpimarratu nahi dut, eta kultura diputatua badakit erabat ados dagoela. Nirekin. Orduan, hau esan ostean, esan behar dut hori aztertzen degula. Eta horregatik iraunduela hainbeste denboran Gernika bezalako koadro batek. Bai, universaletan universalena eta aurten asko entzungo dugu koadro honi buruz. Gaur bi proiektu aurkezten ditugu hemen, ja garatutakoak, liburua eta baliapide bat. Bi kontu, bai? Baina etorkizunean gure taldeak badu proiektu erraldoi bat hain zuzen, Gernikaren remediazio eta errepikapen horiek nola izan diran euskal eta europar kulturan. Zergatik Gernika, esaten duzue, kuadro bat da, txuri beltzean, bai, baina hor dauzkazun gorputz amputatuak, goruntz begiratzen duten pertsonaia horiek, minaren adierazpidea heldu, harrapatu itezaitu, horregatik iraundu denboran. Gure ikertaldean, transmisioa funtsezkoa da, unibertsitatean ikertzen dugu, baina askotan gure artean gelditzen da kontua. Horregatik da funtsezkoa, eskertzen dugu bihotzez prensa horreko hau. Webgunea eta webgunearen bidez egiten duguna gizarteratzen laguntzen digulako. Taldeak 200 argitalpenetik gora egin ditu azkeneko 6 urtetan, bai? Eta zenbat, beste 100 piko kongresutan hartu du parte, baina interesatzen zaigu hau. Eta hau interesatzen zaigu Torraldairi egindako omenaldi sentitu bezala ere aurkeztu nahi dugulako. Taldeak Torraldairekin harremana izan zuen, eta Torraldaik eman zigun bere azken urteetan
gehien zuena, jakituria eta eskuzabaltasuna, eta gutxien zuena, denbora. Eta denbora hori gurekin partekatu zuen. Harremana izan genuen, da berarekin txutxumutxuan, aitze ginen Alcalá de Henareseko artxibategian bizitako esperientziak kontatzen genizkiolako. Eta baita ere, gero etorkizunean, Euskal Probintziako artxibategi historikotan topatutako harribitxiez hitz egiten geniolako. Beraz, Torraldairi eskainita dago, aurkezten dugun liburua, eta katea ez da eten, hau da, taldeak jarraituko du. Ordunik ez dut gehiago hitz egingo, eta hitza emango diot lehenengo Ana Gandarari, bera baita gaur aurkezten dugun liburuaren editorea. Euskal liburuaren frankismo osteko zentsura. 1975, 83. Vale, eskerrik asko, Mari Jose. Bai, Mari Jose Olaziregik erraten duen bezala, ni naiz liburuaren editore, bino Mari Josek ederki erranduen bezala taldean egindako lan bada, ikertaldeko guziok parte hartu genuen datuak biltzen, eta gehientsuenok parte hartu dugu liburuan, bino denon eskua dago lan honen atzean, denok parte hartu dugu. Eta kolektibitate horri erantzunez edo, erreferente nagusi izan dugu hasieratik Torrealdai. Bere lanari jarraipena eman nahi izan diogu, Mari Jose Olaziregik berak eskaintza egin zion liburuan, hasieran dugu, baina gainera gure lana Torrealdairen lanetik abiatutako lan bada. Bereari jarraipena eman nahi izan diogu. Eta horretarako 2 urtez egin ditugu gutxienez 12 bat bidaia Alcalá de Henaresen dagoen artxibategira, eta bertan egin duguna da, Torrealdaik abiatu zuen Euskal Liburuen zentsurari buruzko lan hori jarraitu, sistematikoki ustu dugularik artxibategi horretan zeuden Euskal Liburuen zentsura espedienteak. Baina beti ere 75 eta 83 bitarteko tarte horretan. Orduan, sistematizitate hori da, eta ustuketa sistematiko hori da gure ekarpen nagusietako bat, orain arte egin gabea zegoen. Datu horiek bildu eta gero momentuz bederen hemen bildu ditugu ondorio nagusiak. Izanen da bertzerik ere, baina momentuz hemen bildu ditugu. Eta edukiak bildu ditugu gai desberdinetan. 5 kapitulo nagusi ditu lanak, lemizko 4 dira kualitatiboak, narratiboagoak dira, azkena 5. desberdina da, datuak eskaintzen ditugulako modu desberdinean grafiken bidez. Gai nagusiak izan du dira batetikan hasiera ematen diogu liburuari, Ismael Manterolak eta Amaia Elizaldek ematen diote hasiera, testu inguru legislatiboa eskainiaz, garrantzitsua da, beti da garrantzitsua kontziente izatea ze testu inguru legislatibotan mugitzen garen, baina are gehiago gure kasuan, gure ikerketa ikusten aldin baduzu 75ean abiatzen da. Hau da, Franco hil ondotik, zentsura aparatuak legedian izan duzuen bai presentzia eta baita eskumena ere, 83 arte. Ordan, testu inguru horren berri ematen digute bai Elizaldek eta baita Manterolak ere, eta testu inguru horren baitan gero baditugu 3 aztergune nagusi. Batetik, Miren Ibarluzea bera aritu da lanean Izaro Arroitarekin itzulpengintzari begira, eta bertzeak bertze ikusi eta landu dute, ze puntutaraino gaztelerazko lanak ziren erreferente, eta gainera ze rol sortzailea izan duzuten baita ere irakurle zentsorek, hain zuzen ere itzulpen lan horiek sortzen zituztelakoz. Gero baditugu 2 kapitulu, haur eta gazte literatura eta helduen literatura lantzen dutenak, kapitulo bana, lemizko aritzen dira Ane Villagran, Ainhoa Zelai eta Nagore Fernandez, haur eta gazte literatura lantzen, eta beraiek egiten dutena da, hain xuxen ere fokoa jarri, zentsura aparatuak berak fokoa jarria zuen genero batean. Zentsura espedientetan espresuki kategorizatzen zelakoz haur eta gazte literatura aparteko zerbait bezala, garrantzitsu
garrantzitsua zen eta espresuki behatu, vigilatu beharrekoa zen zerbait bezala. Eta gero heldu dira Mikel Ayerbe eta Beñat Sarasola, helduen literaturari erreparatzen diote. Eta helduen literaturaren baitan ikusten dute eta solasten dira, aztertzen dute, zentxoreek bazituztela beren filia eta fobiak, eta hoien artean obsesio bat zutela separatismoarekin, hori persegitzen zutela espresuki. Ez hainbertze erlijioa eta morala, akaso momenturen batean pentsa zitekeen paretsu begiratzen zutela binoetzen ala, espresuki separatismoarekin zuten obsesioa. Eta hori bai aur gazte literaturan eta bai helduenean ere aztertu dute ikerlariek. Eta ondarreko kapitulua desberdintxeagoa da, nik neronek ondu dut, eta kapitulu horrekin nahi izan duguna da, datu guzi horiek 550 zentsura esperientetatik sistematikoki atera eta landu ditugun datu horiek kuantifikatu. Eta orduan egin duguna da, prestatu irakurketa osagarri bat, grafiken bidez, aurretikan narrazio modura emana den eta kualitatiboa den azterketa bat osatu ahal izateko, datuekin. Orduan, kapitulo independentea da, baina era berean osatu egiten du ordura arteko informazio guzia. Eta gainera uste dugu, laguntzen duela azken kapitulu honek gure ikertaldeko webgunearekin lotura egiten. Guretako erreferente bada eta nahi dugu zuendako ere hala izatea, erabilial izatea, erabilgarria izatea. Eta bertzeak bertze, QR bat jarri dugu, gaur egun agitz modan diren eta modernoak diren kontua da. Eta hemen, hain zuzen ere, Torrealdairen txokoa sortu genuen, eta Torrealdairen txokoaren baitan, liburuari eskaini diogu ataltxo bat, eta horrazpian dituzue ataltxo honetan, hemen begira, grafikak. Orduan, hemen koloretan modu ikusgarriagoan eta ulertzeko moduan dituzu grafikak. Hau zergatikan azpimarratzen dugun, ikusteko gure webgunea benetan dela erabilgarria den zerbait eta dinamikoa dena. Orduan, bai, zentsura fitxak ere baditugu. Webgunea erabili dezake, bai ikerketarako nahia duen edonork, edo baita espresuki lanen bat, 75 eta 83 bitarteko lanen bat, eta zentsuratik pasaute zen, fitxarik baote zuen, edo jadanik erreferentea baldin badauka, bertan sartu eta informazio guzia izanen duze datuak pikatu egin ditugu, bildu egin ditugu, modu ustuketa sistematikoa egina. Eta hori denondako, diru publikoagatik egin ahal izan dugu hau, denoi eskerrak egin ahal izan dugu, eta zuei bueltatzen dizuegu, zuek ere erabili ahal izateko hori da zentzua. Bai? Orduan, akitzeko erran bertzerik gabe liburua guretako maitasuna handiz ondutako liburua izan du dela, batetik Torrealdai omendu nahi genuen, bera gabe ezingo genuken lan hau egin, eta uste dugu, berak ere gustoz hartuko zuela lan hau, bazuen lan honen berri. Eta gainera uste dugu, polita eta osotua dela lana. Ekarpen politak egiten dira oso interesgarriak, ikertzaileek oso ideia interesgarriak ekartzen dituzte, eta gainera datuak, modu berezian eta orain arte egin ez den moduan eskaintzen ditugu. Kualitatiboki eta kuantitatiboki ere, osatu egiten delako irakurketa. Hoixe da, liburuari buruz erraten alduguna. Miren, nahi duzu hemen eseri? Bai? Lehenago ere aipatutan bezala, Torrealdairekin hartu emana genuen, eta honelaxe idazten zigun, berri ematen genionean, aipua irakurriko dut, unkigarria dela eta gorazarre ere egiteko. Agarazo astela jakiteak nolabait gaztetu egiten nau, garaiaiek gogora ekarriz. Urte sasoi honetan izan ohi nintzen bertan, 4 urtez.
kontaidazu bueltakoan nola joan zaizuen. Sekulako jakin mina dut. Eta, liburu honen bidez, kontatzen dizugu, Juan Mari, hango bidaia guztien berri, ematen genion, tarteka ere, baina hau ere, bada horren berri. Juan Mari Torrealdaik txoko berezia du, Euskal Edizioaren mundua edo Editeus deitu diogun baliabide honetan, eta hortxe topatu daitezke, besteak beste, Juan Mariren bibliografia biltzen duen gunea, berak Euskal Edizio gintzaz argitaratuko lanen katalogo bat dago berton, klik eginda ikusi daitekena, datu guztiekin, etorriko da, haren testurik ere bai, argitaratu gabekorik. Juan Marirekin izandako elkarrizketa sorta bat ere bai, eta berak esaten dugu euskal kulturan aurreko belaunaldia ezagutu gabe abiatu ginen, eta haien kontra, eten hori ez errepikatzea da nire kezka, eta hain zuzen ere, euskal edizioaren historian ere, eten hori gerta ez dadila da Editeus proiektuaren helburuetako bat. Hain zuzen ere, eta nabarmendu da lehenago ere, sarean egindako proiektua da Editeus. 3 mailatan, bai? Batetik, Pura Fernandezek Madrileko CSIC ikerketa zentrotik lideratutako Edirrez proiektu, nazioarteko proiektuaren lehengusu txikia da Editeus, haiekin lankidetzan aritzen gara. Beste batetik, erakundeen arteko sare bati esker ondutako proiektua da, beste elkarrizketa guzti hauek, eta erakutsiko ditugun bideoen azpititulazioak eta ezinezko izango ziren erakundeen laguntzarik gabe. Eta bestetik, Editeus proiektua egile sare baten emaitza da, bai? Baditugu noski MHLiko kideak izan ditugu argitaletxe eta editoren soslaiak idazten, baina baita kanpoko kolaboratzaile batzuk ere bai. Zer topatu dezake Euskal Edizioaren munduan zein naik, bai? Euskal Edizioaren hiztegi bat, hiztegi oro bezala, ordena alfabetikoan ez da, ordenatuta, kasurako jungaitezen ikustera. D letran, hortze duzue, Florentino Elosuren imprentaren berri, denon artean, Descle, askotarikoak. Edo, etxe honetako imprenta, gaur Foru Aldundian gaude, eta probintziako imprentaren soslaia ere bertan dugu. Hemen pantailan bertan irakurri daitezke soslaia guztiak, baina baita PDF-an deskargatu ere. Ikasle eta edonentzat erabilgarri. Beraz, hainbat eta hainbat soslai ikusi daitezke bertan, eta badugu multimedia gune bat ere, eta bideoak ditugunean editorekin eta soslaietan ere bertan agertzen dira. Hain zuzen, multimedia gunea da erabiltzaileak erabili dezakeen bigarren atala, eta 16 elkarrizketa bildu ditugu hemen, edizioaren munduarekin lotura estua izan duten personei egindako elkarrizketak dira. Editoreak, editoreen ondorengoak, Michel Berrezen elkarrizketa bat, Leopoldo Zugazaren azken elkarrizketetako bat izango da hemen bilduta dagoena, eta hainbat editore ikusten dituzue pantailan. Idoia Estornez, Jose Mari Iriondo, Peio Esnal, Arantxa Urtabizkaia eta Ibon Sarasola elkarrizketan, beraz, badira hainbat eta hainbat minutu Euskal Editoreen lanaz, Euskal Argitalpenaren berezitasunez eta historiaz. Beste
txokoetako bat, aipatu dizuen alana, dagoneko, Torrealdairen txokoa. Aipatu dut bere bibliografia, aipatu ditut berari egindako elkarrizketak, eta bertan jasota dugu baita ere, gure ikertaldeak zentsurarekin eta Torrealdaik lantzen zituen ediziogintzarekin lanekin zerikusia duten gure orain arteko bi argitalpenak. Bat gaur aurkeztu duguna eta bestea 2018an jada argitaratu genuena. Jak ere eskuragarri webgunean. Eta azkenik, Euskal Ediziogintzaren hastapen ikerketak izeneko online argitalpen bat, argitalpen munduari buruzko bestelako ikerlanak eskaintzen dituena. Hain zuzen, 7 lan daude, bata editorearen fikziozko irudikapenak aurkezten dituena, Mikel Aierbek berak idatzia, liburu honen editore izan denak, poesiaren antologien edizioari buruzko beste ikerlan bat, nik neuk irakurketa planerako bibliodibertsitateak daukan badioaz egindakoa, Euskal Literatura itzuliaren edizioaz Elisabete Manterolak, liburu azalen diseinuari buruz Jose Antonio Motlesinek egindako ikerketa lana, Beñat Zarasolak aldizkariak argitaletzen sorkuntzan, edo idatzi berean izandako funtzioaz, edota Zuloagak Euskal Klasikoen ediziogintzaz egindako ikerlana. Beraz, hau guzti hau biltzen du Editeus errekurtsoak. Sarean egindako lana dela aipatu dut lehen, eta sarean internet sare horretan egina da, honek ematen digun aukera eta humanitate digitalek ematen diguten aukera da, ez dela proiektu itxi bat eta berrelikatzen jarraitu dezakegula, soslaiak gehitzen, eta beti ere proiektu eta erakundeen laguntza hori izan eskero, eta beti da aberasgarri. Eta orain, hartzaien gana iristea eta materiala erabili eta edatzea, baino ez zaigu geratzen. Se ha comentado que este es un trabajo en red, este es un trabajo compartido, un trabajo que parte de la misión que se impuso en la vida Juan Mari Torrealday, que se transmitió al equipo que aquí conocemos y aquí presentamos, y que, como decía también Miren, pues seguro que sigue dando sus frutos, y no solo en el ámbito más científico de la universidad, sino también, me imagino, a muchos periodistas recurriendo a estas fuentes para tantísimas oportunidades de conocimiento y de divulgación. Un trabajo excelente, como decía en la presentación, quiero subrayar otra vez las gracias y las felicitaciones por parte de esta casa, y un agradecimiento, además del resultado del trabajo, por el compromiso de todo el grupo con los valores democráticos, con esa memoria histórica que recogéis en el título de vuestro equipazo de trabajo, por la importancia que tiene para todos la defensa de la justicia y la libertad, para el trabajo que se quiere seguir haciendo y que tenemos que seguir haciendo. Eskerrik asko Dani, zorionak. Galderarik edo baleko, edo iruzkinik, edo atseginez erantzungo dugu, horretarako gaude. Nik galdera dauzka, batetik, liburu honetan ideia edo daturen bat nabarmentzekotan zein nabarmentuko zenuketen, eta bestetik, 1995-etik 93 artekoa da, ez? 1995 argi dago Franco hilzelako, eta 93 zergatik operatu duzuen arrazoi zehatua dago? Vale. Zuk erantzuna zu, Ana, edo nik? Ondoriotan, ondorio asko daude, baina adibidez, zensorek ze bilatzen zuten da galdera importanteetakoa. Orduan, ideia banatzaile edo separatistak deitzen zioten, hori izan zen obsesioa zentsura garai guztian, eta jarraitzen du Franco hilostean ere izaten. Morala eta erlijioa ere bai, dudarik gabe, baina bigarren maila batean. Orduan, haur eta gazte literatura jotzen dute begiz, bereziki etorkizuneko belaunaldiak nolabait irakurketa horietatik elikatuko direlako. 83a zergatik, azkeneko zentsura fitxa 83koa dalako. Orduan, horrek markatzen du, bai?
Eta uste dut data hori ere nahiko partekatzen dutela beste literatura penintsularrek. Katalanen kasuan ere 83koa uste dut dela azkenekoa, eta orduan hori partekatzen dugu. Juanmarik begiz jozun, azkenekoa, baina Juanmarik bere ikerlanean egin zuen nolabaiteko hautapen bat, 2000 eta piku, guk egin duguna da. Urte horiek goiti bera ustu. Dana, topatu dugun guztia. Eta orduan, arribitsi bada, han daude informazioak, eta orain argitaratu ez ditugunak, baina editorei buruzko, edo enpresa editorialei buruzko zensoare ustu dugu, eta ditugu horre, material asko dugu oraindik interpretatzeko eta baliatzeko. Alkalarako bidaiak eman dute, ez da erresa, oso bakizu, lekua ordutegi murriztua du, baldintza zehatzak oraindik, baina, bai, importantea da guretzat. Bai. Ze titulo da azkenekoa, 83koa, a ber. Ez dut hanka sartu nahi. Ez dut hanka sartu nahi, bai? Azkeneko zoaz, 83ra. Ez doa, bai, badoa. Motel doa, itxaron pixka bat. Bale. Ordu. Nago, 83a sartzen baldin badugu. Hori da. 20 fitxa daude, 83a 20 liburu pasa ziren. Ikusten ez ez liburu dira batzuk, Aingura 3, Jeinua hizkuntzetan, Antzuria da, irakurtzeko. Bai, da aurret ikusi nola ikusten ez duten, bai? Izaren iria, hortxe duzuen. Ikusten da lau hizkuntzetan dagoela, nork argitaratu zuen, ze irakurlek egin zuen fitxa, zenbaki batekin daude irakurleak, bai? Orduan, kunkata, ikusten da, adibidez hemen infantil, etengabe ikusten da, bai? Haur eta gazte literatura da hor, obsesioa. Bukaerakoetan gehienak pasatzen dira arazo gabe, ez? Bai. Baina, editorenetik aurkezten zituzten, oso ambivalenteak zirelako gainetane batzutan erabakiak, eta zenekin noiz jarriko zizuten traba. Beraz, bazpada batzuk bukaera arte jarraitzen dute liburuak zurara aurkezten. Hor, 83an lege aldaketa bat egon zen. 83ra arte zentsura aparatuak bazeukan marko legislatiboan eskumena, bai presentzia eta baita eskumena ere, naiz eta Franco hila izan 78an. Orduan, 83a muga da, karo, ikusten da hemen zentsura espedientetan, ez, noiz akitzen diren, baina eske legislatiboki abian zen. Hori mugarria da. Bai, mikroa, bai. Porcentaje handia zen zentsuratzen zena azken urteetan, ez. Ez. Hastapenetan ere, batzuk, bai, idazle hori, batez ere, zentsura gogorrena, aro frankistan suertatu zen, eta hori Juanmarik esan zuen, baina idazle batzuk erabat begiz jota zeuskaten zentsoreek, bai, Jon Etxaide, Aresti, Etxearri, bai, orduan, baina gero ere badaude fitxak, eta topa, batzuk ez ditugu topatu, badakigu liburu batzuk argitaratu zirela, eta ez dakigu, ziutateaz, ez dugu fitxa topatu, Mikel da ditua. Orduan, bakigu atxagak novela hori publikatu zula, baina han ez dago fitxarik, edo ez dugu topatu, edo fitxa desagertu da. Orduan, gure zailtasunetako bat izan da, hizkuntzak berak, gureak, hasieran joan ginenean, izenburutan eta izugarrizko hankasartzeak zeuden. Batzuetan ez zuen euskera ematen, poloniera ematezun edo ekialdeko hizkuntza bat. Ez zutuzten identifikatzen gure hizkuntzaren. Orduan, lehenengo arazoa izan da ondo identifikatzea liburu guztiak. Euskal liburua da. Bai? Eta gero, pentsazazue zensorearen botere amaitezina, ze bi irakurle baziren euskera zekitenak, hoien jakintzaren arabera erabakitzen zen dena. Etzen erabaki oso partekatua. Orduan,
hizkuntzak bera balditzatzen zuen itzulpen dinamika izugarri bat, eta ezinbestekoa, euskararen kasuan, eta gero ezaugarri oso konkretuak. Bai. Gero, kontuan hartu behar da, zentsura hori ez zela bakarrik gertatzen liburuen gainean. Aipatu dituzte editorialen erregistroak, eta editorial bat erregistratzea bera, nolabait, prozesu administratibo, komplikatu bat zen, eta horrazten zan den biziko egiturazko zentsura, horrealdaik hortan indarrandia egiten du, hau da. Editorial bat oztopatzea, editorial bati argitaratzeko baimenik ez ematea, editorial batek argitaratzeko urtero delegazioan planak aurkeztu beharra, horrazten zan zentsurarik handiena. Gero ja, askotan ere, pasa egiten ziren gero liburua kaskarago, lehenago egina zuten nolabaiteko kriba. Orduan, oso komplikatua edo korapilatxoa eta ertz askokoa da edizio prozesua eta modu globalean begiratu bat zaio. Horregatik da interesa eta funtseskoa ez bakarrik argitaratutako lanei begiratzea edo ez argitaratutakoei, espada edizioaren prozesu osoari. Bai, hor datu zehatzen bat nahi baldin baduzuek, lan honeko daukana da kuantifikatu ditugula datuak. Orduan, zehatza nahi baldin baduzue, 28. grafikoa hortxe agertzen da. Irakurle bakoitzak, hor dira denuntziablez gain, nolabait ere fitxa negatiboak, irakurketa negatiboak egin zituzten irakurleenak 11 dira. Eta hor agertzen da irakurle bakoitzak nola deskribatu zuen. 3 kasutan denuntzia zen zuzenean. Bertze batean denuntzia edo informe negatiboa izan duzen, denuntzia bezala kalifikatu gabe, baina negatiboa zen informe batekin. Hau da, 11 dira guztira eta bakoitzari buruzko deskribapena badago. Orduan, nahi izatekotan, hortxe dago gainera ikusi nahi baldin baduzuek grafika ere, 28. da. Oso, ona daukan lan honek da, hori, osagarri gisa datu oso zehatzak ere badituzuela nahi izatekotan. Eta sarean daude. Eta sarean daude koloretan. Sartu zaitezke eta pixka bat saltzeatu, ikusi, danen eskura daude. Bai, helburua da konpartitzea, zuekin konpartitzea. Ze guretako bakarrik ez daukazitzu. En fin, pasain ez. Ezagunak zaizkigu erren nahi. Bai, espedienteak nola jaiste ziren hango grafika batean ikusten zen, orduan, nahet esan. Pasako izuet, 28. bino, en fin. Grafikatik badu da, Hauxe da. Bai, orduan, kasu honetan ikusten da, irakurleak, Mari Jose Olazirek ikuste dut erran duela, zenbaki bidez identifikatzen ziren, ez ziren konstanteak, etzen irakurle bat zenbaki bat, urtetan zehar aldatu egiten zen hori, baina, ikusten dira konstante zenbait, eta ikusten da irakurle zentsore zenbaki bakoitzeko zenbat irakurketa negatibo egin ziren eta nola zeuden deskribatuta. Zein zen gogorrena, zein zen eskuzabalena. Ze proportziotan, zenbatean egiten zuen informe negatiboa, 10%, 20%, bazegoen baten bat sistematikoki aurrera egiten zuena, bertzeren bat, ikusten da erdiak bai erdiak negatibo, hor konstante zenbait ikusten dira. Zentsuraren kontua da zapustuzun guztia, oztopatu zuna, argitaratu gabe gelditu zena, esan gabe gelditu zena, ez dakiguna. Ze izan zateken, mozten duna, utxune hori Juan Marik azpimarratu zuen. Eta nik argitaletxen zentsoaren, baina ez dugu ustu oraindik, ze hori ere kopiatuta daukagu. Ze gainera fitxa polizialak eta altxata daude, tordun jakin dezakezu zenbait editorek eta zenbait argitaletxetako kidek ze jazarpen izan zuten. Osea, da mundu bat, azten zara sartzen eta haunditzen doa. Bai, muztu esaten digute. Igual luzatu gara, barkatu.
Beste zer pendiente geratuko. Barkatu, edozein zalantza badezute, lasai idatzi, lasai galdetu, bai, telefonoa nahi badezute edo e-maila, eskatu Vanessa, hortxe dago Adi, arduraduna, prensa arduraduna, eta berak pasako izue dena. Eskerrik asko, Vanessa. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko, Marijo, aukera emategatik. Bueno, mila esker.